bat, bi, bost, amar, amabost, hilabete pasa dira eta txo besarkatu gabe. Biruz bat dagoelako munduan, hemen eta kartzelan. Baina hemen nire lagunek aitatxo eta amatxo besarkatzen dituzte, eta nik ezin dut. Kristala atzean bakarrik ikus dezaket. Pandemia hasi zenetik, motxiladun aurrek hilabeteak daramatzate euren aita, ama edo biak besarkatzeko aukerarik gabe. Bisabiz familiarrak eten egin bai dituzte. Batzuk, ama hostilabete hauetan, aita edo ama hiru aldiz soilik ikusi ahal izan dute. Beste batzuk ordea, ama hostilabete luze daramatzate euren gurasuen musurik jaso gabe. Honek, ondorio zuzenak dakartza aurrauen eta bere gurasuen arteko harremanean, umezurtz sentipena sorraraztearekin batera. Aurrentzako, oso zaila da egoera hau ulertu eta sortzen dizkien barne sentipena kudeatzea. Egoera honek kalte nabarmenak sortu ditu. Horregatik, bisabisak berreskuratu eta aurrauen eskubideak lehen lerrora ekarri nahi ditugu. Familia eskubidea eta espetxealdiak ezin dutelako elkarren talkan egon. Beharrezko neurriak hartzeko eskatzen ari gara. Bide honetan, oinarrizko urratsa da guraso diren presoak Euskal Herriratzea. Aurrak euren gurasoengandik gertu egon eta halako egoerak errepika ez daitezen. Ibilian ibilian lortuko dugu. Nik ere aitatxo eta amatxo besarkatu eta musuak jaso nahi ditut.